Jarraitzaile zintzoak, eta batipat gaurkoan hemen Barakaldoko areto honetan bildu zareten guztiak. Ongi etorriak guztiak. Aizu, uartu altzarete gure barrebusarekin patetik bestera ia Euskal Herri osoa zeharkatu dugula? Lehengo astean, Iruñan bageundan, gaurko honetan Bizkaiko ezkerri barraldean gaude. Barakaldo nahin zuzen ere. Bai, pixkanaka dena zeharkatzen ari gara. Eta gaurko honetan, beti bezala, aparteko ikuskizunak izango ditugu. Hasteko, txirrimirri eta txiribiton. Gero, beraien kloniko txiki batzuk ere izango dira. Eta hori gutxi balitz, Barakaldon barrena genbiltzala, aba talde imitatzen duen talde zoragarri bat aurkitu dugu. Eta bertako aur dantzariak ere izango ditugu. Eta baten bate galdetuko du, eta gaurkoan ez aldugu magiarik izango, bai noski, eta horretarako prest dugu, Txan Magoa! Arritzekoa da, baina ez dakite, akaso azken retokeak edo egiten arituko da, badakizu zuzeneko zer izaten den, baina, bera ateratzezten bitartean badira hor lagun batzuk beti presto egoten direnak eta aiei egingo diet dei. Ia azaltzen diren. Lagunduko aldi dauzue dei egiten? Ia ba, txirri, mirri eta txiribiton! Eskerrak hemen zeundeten, pres, beti bezala. Zerba, ez alda horrendik itxan azaldu? Ez dakit, zerbait prestatzen hariko zen, ez da saldu behintzat. Egingo aldugu bitartean kantarik edo. Bai, noski. Mirri, txiriton, zer kantatuko dugu, Gu behintzat eserrez. Agur! Mirri, txiriton, norazo azte. Nola kantatuko dundik izuek hemen ez pasaudete, Ba hor konpon Marianton. Agur! Ei, mirri eta txiribiton. Txirrik behar zaituzte. Bai, noski. Ama, Gu gabe ezin du ezer egin ez da? Ergi konpondu zate ba? Musu emateko? Ba guk ez dugu kantatuko. Ei. Baina guk biok kantuan ez dugu bikote ona egiten. Baina musu ematen bai, ez da? Ba guk musu emateko balio espadugu, kantatzeko ere ez. Txiribiton, guaxo. Barkatu txiribiton, ez nahi zoatu barkatu, Tira, beraz hasiko gera orduan kantatzen? Mirri? Ez diet ezer sentitu hemen mazallan. Ojo, nien augi eta txirri baino gutxiago baizik eta askoz gehiago, Musu, bestela ez dut bat ere kantatuko. Mirri, nik emango diat musu. Nahi duk eta kitxo. Stop. Txirri, nahiago diat ide musu baino astuaren arrantza. Txiribiton, ni pentsa. Nik, senyorita honen musu bat nahi diat. Suena besalakoa. Torri, txikito, tos. Senyorita honek badu izena, Ixiar. Eta mirri bezalako kaikuei etzaio bat ere musu ematea gustatzen. Beraz, egonadi hor eta jango duk me-e. Eta zer dute ba Mengel lerdo kalamidadea ez da pistola horiek nik ez dudanik? Bazu bezain petralak ez direla. Entzuna duzue? Ni petrala naiz? Ba!
petrala naiz? Bai, naiz aldatuko. Tos pixkat, txikito. Hobeto pentsatu du. Ba aldatze etzaren bitartean, ez dizut musurik emango. Hemen nago! Eskerrak, zen! Berandutu indozitzaizun, zure zain gehondan eskerrak azaldu zaren. Bai, noski, dena prest, eta ikusi duanez, zuen hartuen sortu den liskarra, nik magiaren bitartez bideratuko dut. Bai? Bai, ez da sinisten, hadi, Mirrik Petrala munduko pailazori gozo eta txegina bihurtuko dut. Hadi, Mirri, niri bira, 1, 2 eta 3. Ixiar, hemendik aurrera muxo emateko ez dezu inungo eragozpenik izango. Oi, ze publiko jatorra, Barakaldo. Txirri! Munduko bailazorik jatorrena eta jakintzuena, zer modusago, Txirri! Diplomazia gustatzen baitza. Txiribiton, nolako tipona daukan orain. Hau da gizon, atsegina. Ixiar, printzesa luragarria eta xoragarria, zein ederra xaren. Ze esan dizuet? Ba, aldatu da. Baina ez dakit nire mirri hau oso gogoko zaidan, Zuei gustatzen zaizue mirri hau? Txiribiton, dolako lastan atsegine eman didazun. Mesedez emaidazu beste bat. Ze pena. Ba, niri mirri hau gustatzen zait. Gaina, musu emateko ere, alako gogo bat sartu zait, Oiziar, zein atsegina. Emango dizut nik zuri. Bai, noski. Xatos. Makurtu apurtxu bat. Baina ze musu da hau? Ze musu klase den hori? Zuk merezi duzu na. Ze uste zenuten, txambabunek aldatuko ninduela? Ni eserken hau aldatzen. Gora mirri eta mirritarrak! Mirri. Gure mirri aldatuko duenik, ez da oraindik sortu. Eta gainera gehiago esango dizuet, lehengo mirri hori enuen batere atsegin, Ba ez dut ezer ulertzen, beste batzuekin balio izan dit. Balio izan dik, baina ez diren hau bezain, ez dira buruko gorrak izango. Nik kaskagorra izango nau. Bai. Baina, Txiribitonek eman didan kaskarrekoa, etzaida kastu, Ikusten duzu ez den olako iskanbila sortu dan musu batengatik, Bai, erruan eri izan da Ixiar. Bai, pixkatxo bat berandutu naizelako. Kontxo. Beno, batxan, dena pres balin baduzu, gu hemen gauden guztiok eta etxetek pila dauden guztiak denak zu entzuteko eta ikusteko irrikitan gaudenez? Bamen dugu eta aurrera txan magoa! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Hau
hau da, Barakaldoren sasoia! Jontxo! Adi. Magoak normalean azaltzen dira magia eitera, baietz? Baina gaur gauzatxo berezi egingo dugu. Magia joku bat ikasi. Ikasi nahi aldezute? Ez da entzuten, ikasi nahi aldezute? Adi! Aski erresa da. Kartulina txuri bat hartu behar dugu, eta erdin puntxu beltz bat ezarriko dugu. Ez da ulertzen? Adi, ekarri aldut? Bai, alde batetik kartulina txuria eta bestaldetik puntu beltza. Nahiko erresa? Oi gogoratu behar da, besterik ez. Alde batean puntxu bat eta bestaldean 4 puntxu oso ondo. Beraz, alde batean zenba jarriko ditugu? 3 eta bestaldean 6! Eskerrik asko. Errepikatzeko diote, noski baietz. Ondo gogoratu behar da, alde batean puntxu bat margotuko deula. Eta bestian 4. Ondo gogoratu, alde batean 3 puntxu eta bestian 6. Eskerrik asko. Adi. Ai, magia, momentu honetan zera dastatzen aizeate. Magia. Eta gaur ikasiko ez zuten. Bai, bat diotenian berez eta behatzez estalita, bigarren bat asaltzen zaigu. Eta bestaldian bestain beste, hasieran 4 ikosten ditugu. Baina behatzez estalita, 5 bat. Zer gaitik, zertarako? Oso errez, horrela 4, eta horrela 6. Ez naiz Barakaldokoa, baina noiz behinka, emate jo! Eskerrik asko! Hoi da, beraz, eta bestaldian bestain beste, horrelaxe bat eta horrelaxe 3. 3. apeti falta da, baina geure burua engainatzen gaitxu. Hoi da, beraz alde batean zenban margotuko ditugu? 5, oso ondo, eta bestaldian? 3. Ez dugu behin ikasiko? Oain bai. Alde batean? 3, eta bestaldian? 6, ez, 7. Baina hurrengo artean jarraituko dugu. Eskerrik asko. Oso ondo. Baino, Jontxo. Ez da katxam. Adi. Lan egin da gero, langilea zeskatzen dugu? Soldata! Eta gaur, utxik dator, Adi. Laguntxo, lagunduko diazu? Venga, 2 pauso, eta gora! Txalo bero, andozki baiet! Oso, kaixo laguna? Izen, eso esan. Zeure izena da Iker. Lagunda esan dakoa. Oso ondo, Iker, txamponik? Nola eset? Jontxo? Zaila bukanta gero, 20 arteko baina nukanta. Adi. Beitu, erakutsu bizut, nola lortzen dira txamponak. Magiaren bitartez. Ondo, Mikel? Jo! Hoi da, eta bestu bat? Oso ondo, Adi, Prest, bitu. Uop! Put! Hoi da. Iker, hartu txampona. Funtzionatzen du! Jontxo, adi. Bai, benetazko txampona, Jontxo! Behintzat, 20 batentzako daukagu, bale? Bueno, xut, jendei behira, xutik, buru atente, oso ondo. Adi, 1, 2, eta... Hop! Beste ba! Iker, oso ondo goaz, oso ondo! Jontxo! Adi, Iker, tente! Hoi da! Eta esku bat, gora, horrela. Adi, bitu. Memek.
Iker! Zer da hau? Kontxo, 1, 2 eta 3. Oso ondo. Txo. Tente. Buru, hau iriki? Zer da gor? Beste bat, txalo bero bat! Adi, beitu ze zaila, Lehen da bizi, Txanek, eta gero, Iker. 1, 2, eta 3. Erresa dirudi. Iker, zuzeuk. 1, 2... Oso ondo! Txalo bero bat, neski baiet! Iker, agurtu jendia. Oso ondo, Iker, kontuz. Jontxo. Oain bai, txalo bero bat, Iker. Eskerrik asko, mi esker, zoa. Txalo bero bat, eskerrik asko. Jontxo, eskerrik asko. Iker, baina biok afaltzeko ez da nahikua, Ez da nahikua. Adi, oain magia haundituko dugu. Zer egingo dugu? Hortaro karriet nere kutsa magikoa. Eta kutsa bete-beteta euki arte, ez naiz hemendikan joango. Adi, aski guztia, kutsa, xop, utxik, bai, adi, itxi eta denak euskalitz magikoak, artxila murtxila, denok, 1, 2, eta 3, artxila murtxila, jontxo, eta rejontxo, txalo, bero bat. Lagunak, urrengo arte, eskerrik asko. Eskarrik asko, Txan! Hoi da txampon pila, Ba, guk ez dugu txamponik ateratzen, baina bidaiak ateratzen ditugu. Klikla esaten badizuet, zerbaitekin erlazionatzen, bai ez da? Bai, aurreko asteetan aipatu dugu, Klikla abestiaren inguruan, bidai bat egiteko aukera bat dela. Eta oraindik zuen artean leloaren zati hori falta duenik balitz, oraintxe duzue guztia betetzeko aukera. Nor dator orain orduan? Txirri, mirri eta txiribitor! Klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Klikla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Primerako laguna, gogaikarri astuna, Divertigarriena, naskatzen gaituena. amodioz kolore, tiro eta dolore. Etxeko eta turista, xerazu telebista. Klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Klikla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Telea ikusteko, baina ez tontotzeko. Egin eixasokeda, ez ikusi sobeda. Lagunekin ibili, maixe marrira kurri. Programa unak hautatuta ez hipnotizatu. Klikla, piztu telebista, klikla, telebista itzali. Klikla, nahi ez baina, bera gabe zinbizi. Eta orain erne hemen zaudeten guztiak. Baduzu guztiok txarteltxe bat, ez da? Non zenbaki bat azaltzen den. Batera itzazue txarteltxe horiek, zozketaren garaia baita. Ia ekartzen diguten, hemen da, gure tramankulua. Eta orain laguntxo bati, lagun diezadan eskatuko diot. Ariane, mesedez? Hemen dugu, Ariane, kaixo. Zer moduz, ondo? Lagunduko didazu, ez da? Bueno, nahi duzunean, atera zenbakiak. Eman. Non geratu da? Bostean. 5, 4,
554, eman berrize. Irureun eta larogeita amabi. Beraz, 554 zenbakiaren jabea eta 382rena etorbitez. Eskarrik asko Ariane laguntzagatik. Eta hemen ditugu gure laguntzaile preziatuak, 2 bizikletekin. Forun eseak eskaintzen dituen 2 bizikletekin. Mesedez, igo, hemen dugu bat. Zatoz! Kaixo! Nor zaituguzu? Aintzane. Aintzane eta zu zenbakiaren jabezara 382. Baizu, zorionak, nongoa zarazu? Barakaldoko. Bueno, eta Barakaldoko kaletan ibil daiteke bizikletaz? Bai. Bueno, bai ibili zaite gora eta bera eta gira eta bira, nahi duzu bezen beste, bai? Zorionak, hemen duzu bizikleta zurea. Eta beste zenbakiaren jabea, horralda, etorri ba, korri! Hemen, omen da! Kaixo! A ber, bai, 554. Nola duzuzuk izena? Idoia, eta nongoa zara? Portugaletekoa. Bueno, hemendik ara joan zaitezken nahi baduzu, bidamen duzu bizikleta zatoz? Bizikletan, bai? Bueno, eskerrik asko bioi eta zorionak eta disfruta itzazuela bizikletak, bai? Hartu bizikleta. Beno, alako batean. Eta orain bada beste zozketarik, lehen aipatu dugu Klikla, telebista kanta, eta esan nizuen bezala, aurreko asteetan esan dugun bezala, 2 bidaia zozketatzen dira, Eurodisnein asteburu bat pasatzeko aukera emanaz. 4 pertsonentzako 2 bidaia, bai? Bueno, zer egin behar duzuen horretarako? Hartu postaltxo bat eta idatzi. Euskal Telebista 9. postakutxa 20.080 Donostia. Eta hortza idatzi behar duzuen? Klikla telebistaren, leloaren, falta den zatia. Entzun dezagun, leloa. Klikla, klikla, piztu telebista. Klikla, telebista itzali. Eta falta den zati hori nahi dugu guk. Horrekin batera, zuen izena bizenak, helbidea eta telefonoa bidali. Eta badakizu zozketan parte hartuko duzuela, zozketa bikaina. Askok bidali dute, baina akaso zu falta zara. Beraz, hori ere nahi dugu. Bueno, lagunok, eta guzti honekin, orain espektakuluarekin jarraitu behar dugu. Horretarako, hementxe dugu, Barakaldoko, ABBA taldea. Look at me now.
Ez dakizue ondo, zein nolako gauza politia daukagun orain Barakaldon aurkezteko. Bai, zue, sorpresa, sorpresa. Hemen txe Barakaldon aurkitu ditugu, gure adiskide bikiak. Zuen. Bai, igualak ez dira, apurtxo bat txikiagoak. Baina bestela, berrinak. Baina oso kantari onak. Begira, ikusi eta entzun. Zuekin, Txirritxo! Mirritxo eta Txiribitontxo! Hemen ditugu hirurak. Baina jakin behar dugu zein den haien benetako izena. Txirritxok nola du izena? Natalia. Natalia zer gehiago. Sánchez Odoio Zareta. Txirri baino luzexeagoa da, ikusten duzuen bezala, Eta zenbat urte ditu Natalia Txirrik? 4. 4 sardina bakalau? Aixo eta gure mirritxonek, txori eta peluka hori eta erazten duenean, nola du izena? Ainhoa. Ez dut entzun. Barretxa esten dira eta ez dut entzuten. Esan berko digu berriz, ez da? Berriro esan, Utziko dira zio pentsatuen behar du. Nola duzu izena, moñoñorrek? Ainhoa. Ainhoa. Polita dela izena. Ainhoa gehiago, Zer gehiago? Arias Ibarra. Nola? Arias Ibarra. Arias Ibarra. Eta urtetxoak dituzu? 3. 3 urte, aixuen! Ea. Kontutxo bat utzi behar dugu garbi. 3 urte izaten ditu astegunetan, Baina asteburuetan zenbat, pixka bat gehiago, ez da zenbat urte asteburuetan? Txan? 4. Ikusten? 4. Eta egu berrietan pixka bat gehiago, zenbat? 5. Eta urte berri egunean izaten da izugarri, zenbat? 6. Hori ze, aixue! Eta Txiribitontxok, nola du izena Txiribitontxo? Hau izta mutu, Xavier. Esan ofertego? Xavier. Xavier zer gehiago, txen? Xavier Gómez Aguzazabala. Entzun duzu. Eta zenbat urte ditu? 6. 6. Ba, aixue, honelako aukera aparta izan da, zer ingo genuen bada, gure lagunen txoguek izan da, ba, Txirrimir eta Txiribitonen abestia, ez da? Konporme, zuek ere lagunduko diezue xanti eta abesten? Aia ba, aixue, Txirrimir eta Txiribitonen abestia. Txirrita, mirrita, txirrito, zara manzana, ikatzak albot, mujer andrea eta hombre gizon, xanti, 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 txiri, txiritero, xanti, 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 txiri, txiriton, txiripon. Mirrita, txiriton, santi, santi,
Ea nola gurtzen duten, nagusia bezala. Berrio. Eta hasten direnean ikusiko duzu, epa! Agur! Ikusi alduzu zer nolako aur politiak dauden Barakaldon. Ikusi alduzu, Ba, aurrak bai, baina guk gurasoak nolakoak diren jakin nahi dugu ingurune honetan. Eta horretarako, gure barrebusa kaleetan zehar bidali dugu. Eta begira zenolako gurasoak aurkitu dituen. Astera dijoa, guraso dremua! Kaixo, kuadrilla! Hau da, afizioa ekarri duzuena, Famili guzti hartu etorri altzarete batunak kaso iten eta... Bueno, ezagutu ditzagun, ze hemengoek denak ezagutzen dute elkar, baina etxeetan begira zaudetenok akaso ez. Beraz, esaiguzu nortzu zareten eta nondik zatozten. Ni iratzen naiz eta hemen dagoenan nire aita da, Fernando. Eta nongoak zaretezuek? Barakaldo. Iratxe, kontu txikik esan zale altzarazu. Bueno, Eta kontu politiak esaten dituzunean? bai. Ba, entzun ditzagun. Nire aitak hogeita hamazazpi urte ditu. Eta asko gustatzen zaio euskera hitz egitea. Eta ere ikasten du euskaraz hitz egitea, udaltzaina da eta multa asko ipintzen ditu. Bailazoak gustatzen zaio eta niri koskilak egiten dit eta berak farre egiten du. Eta ere pizkatxo bat azerretzen da eta esaten dit. Iratxe egin gauzak ondo, ze bestelan dereñoak azerretuko da. Fernando, egia alda guzti hori. Bueno. Bueno zer. Egia esan, bai. Bai, eta multa asko jartzen dituzu? Hori ez, Hori gezur utza da. Ez da gendik gaurkoan ondo aparkatu dedan kotxea, behintzat hemen zare eta multarik ez diazu jarriko. Ez. Bueno, ba, orain... Oso jatorra naiz. Bai, Orduan, bueno, ba, orain goretan ezinezkoa multa da. edo txokora bidaliko zaitu nani naiz, bale? Bale, beka. Gero arte. Agur. Beno, bikote, nortzu zaretezuek? Ni bai naiz eta nire atxekoa nire ama da. Ibai, eta zergatik gerturatu nahi zenean irrifartxu zeunden eta bapatean serio jarri zara, beldurtitzen altzaitu eta kaso. Ronko jarri nahi. Ronko jarri zara. Bueno, eta ronko jartzen altzara bideoaren aurrean hitz egiterako garaian. Batzuetan. Bueno, ba, ia zerbait entzun dezakegun. Nire amak 40 urte dauzka eta haurtzendegian lan egiten du. Telebista ikustea asko gustatzen zaio eta Kaigakin Kaiga programa. Irratia txutea gustatzen zaio Pascal duen bitartean eta oporretara joatea ere asko gustatzen zaio eta guzki hartzen du horrela etzanda. Gauza asko jakin dugu zutaz, Irratiarena ez da egia. Zer da bai egia? Bazkaltzen sekula ez dugu irratiari jartzen. Bai, ama. Ez izango sortia. Bueno, gero argituko ditugu Eta kontuak. adinarena, bueno, Bai. hola nola. Bai, bueno, eseri zaitezte, eskerrik asko tortzagatik.
Eta zuek nortzu zarete? Ni Oiane naiz eta nire atzekoa nire aita da. Eta aitak nola du izena? Aitor, Aitor. Eta nongoa zarete zuek? Barakaldokoak. Eta neska politionek kontu politiak esaten alditu. Bai, Entzun ditzagun. nire aitak 36 urte ditu, Gasteizen lan egiten du, euskera erakusten. Eta Oskorrin egiten zuen lan, txirula olboka jotzen du, baina nire amari buruko min ematen dio. Aletik ikusten du eta gol bat sartzen dutenean esaten du gol. Oso kontu politiak esan dizkigu, Erdiak ezurrak. Ez dut sinisten, nik erdia banek ezkin eta beste erdiak ez badira gezurra behintzat. Ez da nik. Eixeri zaitezte zuek ere. Bueno, patxaran altzaudete, lasai, ondo, relajatuta. Bueno, pixkat goxatzeko eta giroan sartzen joan gaitezen, altxa txikiak eta himnoa abestuko dugu. Rebe eta alaia, Aitor Barrebusean izango da jaia. Pozik etorrira, gurasodromora, pozik etorrira, gurasodromora. Aur txikiaz, inguratuta beti, miren agertu zaiko guzo eta ez di. Pozik etorrira, gurasodromora, pozik etorrira, gurasodromora. Jatorrena Fernando, hori nork esan ditan ez dizut esango. Pozik etorrira, gurasodromora, pozik etorrira, gurasodromora. Erne denok, aste dago eta gure proba zain hau. Adi, Aitor, badoa eta. Filmak atsegin badituzue, segurunik ikusita izango duze Jurassic Park filma. Zein zen pelikula horretan azaltzen zen dinosaurioaren izena? Rex dinosaurioa, Mix dinosaurioa, ala Chan dinosaurua. Rex dinosaurua. Bai, zuzena! Zuk baltzeneken Oiana? Bai, Bai, noski, olako neskafine jakingoztu, ba? Eta filmaren zuzendaria nortzen Juan Mabajoioa, Steven Spielberg, ala Leonardo DiCaprio. Steven Spielberg. Oso garbi zen eukan, Oso garbi. Ibai, eman. Orain denak trostan hasiko gara. Ia, trotean. Hoi ba. Ia, zuek ez aldakizue, a ber. Venga. Ziur naiz, eserleku guztiak aboiatuta daudela. Bueno, zuk cowboy tankera jartzen duzu, Txapelakin majo egongo zinatekezu. Orain dela gutxi protagonista panpina bakero bat zuen filme bat estreinatu zen. Zein zen? Love Story B. Bad Gay Bat B. Ala Toy Story B. Toy Story B. Bai! Eta bakero honen laguna zer da? Astronauta, bertxolaria, ala txirrindularia? Astronauta. Astronauta! Ondo doa, gauza, Ea osatzen duzuen abesti hau. Felixek egin eban lastosko zudixe, handi pasadu deko berata. Beixe, untxixe, ala txarrixe? Beixe. Ez dakit. Ez. Beixe. Kurrin egiten du, ondorioz, txarrixe zen. Bai. Txarrixe zen. Zuk, Ibai, baldakizu txarrixek nola egiten duten. Txerriek. kurrin. Bai, hoixe! Jarrai dezagun, bada oraindik aukera ugari eta
Farbi oso modan dagoen panpinatxo bada, baina baldakizu nola hitz egiten duen Farbik. Mutua da, euskeraz ala farbieraz? Farbieraz. Farbieraz. Ondo? Bai, Ondo aldejo asuntua? bai, Botillero lanak ondo iten alditu zuzuk? bai. Earki ba. Entzun musika hau. Potxokien abestia da. Potxokiak oso pertsonaia alaiak eta simpatikoak dira. Urdinak eta kapela txuria daramatenak, baina hauek ere badute beren etxaia. Nor da? Graham Bell, Gargamel, ala Txirimbuel. Gargamel. Gargamela. Asko dakizu ezuek, Asko, antzematen da. Eta nola izena zuen Gargamel gaiztoaren katuak? Azrael, Karkamel, ala Mishifu. Azrael. Azrael zen. Oso katu gaiztoa. Eta nahiko da, Eta gogoan alduzu zer zuten gogokoen potxokiek. Musean eta bertxotan aritzea, goxokiak jan eta gaiztakeriak egitea, ala loreak bildu eta abestea. A ber, errepikatu dedazume. Bai, potxokuek bazuten afizio bat, hola. Zuk multa jartzen bezala? Bai, Ba, holako bat. Musean eta bertxotan aritzea, goxokia jan eta gaiztakeriak egitea, ala loreak bildu eta bestea. Bigarrena. Goxokia jan eta gaiztakeriak egitea. Loreak bildu eta abestea zen potxokien gustoko gauza. Jarrai dezagun. Entzun abesti hau. Aitam, amam, zenbat urte ginez onduko naiz. Bat, bi, hiru, lau. Noiz abesten dute kantu hau aurrek. Gurasoei noiz ezkondu ziren galdetzean, urte betetze egunean, ala sokasaltoan ari direnean. Soka saltoan. Sokasaltoan, bai, gizonatu zorpegi berigarri. Aurpegia tapatzen du hori eginez. Zergatik egiten du hori, baizuko aldakizu? Ba ez. Nik ere ez. Beno, musika hau ezagun egingo zaizue. Dragoi bolazeta marrazki bizitunetako musika zen. Nortzen marrazki horietako protagonista? Tongoku, Songoku, ala Txanjoku? Son Goku, bigarrena. Songoku, bai noski. Aizue, zui sekreto bat kontatuko banizue, ziurretzen uketela gordeko za. Antzematen da. Egin ezazue ba oiu, ia. Egin oiu. Kieto. Jesus. Zuek onela egiten duzu oiu, baina ez ordea Songokuk. Zein da Songokuk erabiltzen zuen oiua? Kamehameha? Handetalmeha? Ala, Banzai? Banzai. Ez tezu ba erantzun zuzen, Berak esaten zuena, Kamehameha zen. Sentitzen du. Lasai ba, lasai. Baizue, bukatu dira galderak. Markagailuak ustet oso indartsu eta garbi ikusten direla, ezta? Aitorrek bikain atera du, Mirenek ongi eta Fernandok nahikoa. Beraz, gure gaurko hiperguraso mundiala, Aitor du, zatozte denok, zatozte, etorri denok. Zorionak, baina hemen garbi dagoena denak superguraso ezin hobeak direla. Eskerrik asko etorri zaretelako, baina hemen dituzue superguraso txartelak, txirritan dirren eskutik oroigarriak, eta diskak eta hiperguraso txartelak txirritonek emango dizu Aitor.
diskekin batera, oroigarriekin batera, eta asteburu bat Urdaibain pasatzeko aukera paregabea eroskiren eskutik. Baizue lagunok, mila esker etortzearren, une goxo-goxoa pasatugu zuekin, eta beste bat arte, hemen duzu ezai, barra busa, eta ongi izan. Aio! Iepa, guarilla! Aixue, muitzeko ordua da, Muitzeko, gimnastika! Ja. Bai, niri ez zaiko meni, baina txibitoni nahiko, Txibitone behar du, Txibiton, aixue, guarilla, martxita, xue, kanta eta dantza, xuek ere bai, Mirri, utziek nahi dutena egiten, tira, lasai. Guk egin behar diaguta? Geuk eta xuek ere bai, kanta eta dantzaz, gimnastika denok, Atera da danok zuen lekutatik eta bat birula alkabo! Bat, txiribiton parra! Bi, mirri, Iru, txirri, bat, biru! lau, sardina bakalau! Bat, bi, iru, lau, eta bost, mirrikak eta prost, bost, lau, iru, eta bat, txiribiton parra! Jantzia ropa harinak eta korrika hasi. Ibilarinka 5 kilometro, ni neurtuko ditut kronometro. Idolari lirainak, sano bizi. Bat, bi, iru, lau, eta bost, mirrikak eta prost, bost, lau, iru, eta bat, txiribiton parra. Aginduak ematen, ondo do ikasi. Hemen geldik, peto, lasterka korrika baino beto. Futin edo hori egiten, adiki. Bat, bi, iru, lau, eta bost, mirrikak eta prost, bost, lau, iru, eta bat, txiribiton parra. Bat, bi, iru, lau, eta bost, mirrikak eta prost, bost, lau, iru, eta bat, txiribiton parra. Argi egin du, gimnastikan, argi! Beno, lagunok! Sasoian gaude, sasoian! Iritsi da agur esateko garaia. Beti hasiera guztiak izaten omen du bukaera, gaurko saioa behintzat izan du. Gu mundial aritu gara zuek ere gustora egongo zinetelakoan. Agur eta heldu den astera arte. Aio!